Paul, gauza bat, nahiko nuke hor dazkazun txartel gorri horiek bueltaman eta sorpresa hartzia. Zein da hor? Zein da? Izkutuen. Aiba! Linares! Linares. Hor dazkazu, 6 Linares. Bat, bi, bost dira. Ez, 6 dira. 6. Oi, honintza, eskerrik asko, cariño. Honintza aldementik. Bost. 6 dira. Bat, bi eta 3 Linares. Jarri gaizkizugu pelikula desberdinak. Bueno, deno jolastuko deu. Eta batetik 3ra, klasifikau berrituzu, gustatzen zaizun, edo ez. Linares bada, nia. Bi, bueno, eta 3 da, super. Eman 6, bost, 3, bi, nahezuna, bale? Baina aurretik esan behar dut niretzako pelikula guztiak dena merezi dutela. Beti oso saiak egitea. Lehengo ikustera goren baina. Baina, bueno. Paul. Bai, ulertzet. Bai, gustokoena edo ez, jarriko dut. Oida, gustoaren arabera. Guzti egin gozara. Lehengo dakagu prest, ekipo? Bota ginke? Nere Linaresak hemen. Ikusteko neube, ja, A ber, zuzendari, flasha, ez pasatzea. Hortxe, Drácula. 6. Kondemo! 6. Hemen desberdintasunak. Bueno. Onintzia bat. A ber, eskeni Drakula eta gero ez dut egin lorik 30 urtetan. Osea, niretzako Drakula da, hori, ona delako, baina... Niretza da, beldurgarria, baina tipo kutrecillo, eh? Ai, ui. Ez zaitu kontratuko altzata, bota bendik. Kontratuik ez dago, anepe. Kopola gaixoa. Orduan, 6. Ni bai, Osa, niretzako da pelikula epiko bat, da visualki karagarria, polita, ederra, mustuak egertzen dira, ez dakit. Hombre, eske visualki oso fuertia da. Bai. Eta nik uste, nik dakatela trauma pixkat oso gaztetan ikusi nulako. Igual pelikula hau pixkat zarragoa zeanian ikusi berdezu, ez da? Dena denik esango nuke Drakula hau dela bereziki ona eta niretzat horregaitik da beldurgarria. Baina Drakula guztiak dira beldurgarri zamarrak. Niretzako hau ez da justo beldurgarriena, Niretzako adibidez Christopher Lee beldurgarriagoa irutzen. Paul, ia urrengu ez egin zerratu. Ez da zure limitian. Ekipo urrengu, Drakula pasata, hortxako. Hau bai. Beste 6. Nik hau ez dut ezagutzen, ikusi. Hau da nire fabetan. Gazti ez da, neon diokan. Eta honek ez zizun bildurrik ama? Bai, kristona, baina desberdina da, asko gustatzen zait rollo psikologikoa. Eta han pelikularen amaieran deitzen dionean, Clarice, orain utzi diozu arkumeak entzuteari, iruditzen zait. Eske, nik hau ikusi nun mitiko hartzezula sofan zaudela eta sofako almohada eta hola. Orduan ez dakit pelikula ikusi nun edo ez. Hori ez dakigu, baina aber urrengube, ekipo, bota. El Resplandor. Baina hau egin beharko nuke Drakularen modua. Aiba, zeuk hartuta zehatu. Paul, zeure txien zauz. Lasai. Nik oraindik bikiekin eta trizikloarekin ametsa egiten dut. Hor dago. Paul, neriak bai zuria dia. Bale? Neriak zuretzako. Venga, eta azkena ikusiko. Bota ba, horrengoa. Hau nire behar dut danak. Hau da nire kintako pelikula. Eterekoa da eta hiru. Ez melodi, bien arrieta, Lorea Intxausti. Ez dut ikusi. Zero Linares. Paul, hau beldurrezko pelikula bat da. Bueno, baina hor lan handia dago, beraz. Puntuek, eskerrik asko, Paul.